Hona hemen Fundación Onzeren Portalento Digital Esenciales programa zure trebetasun digitalak hobe ditzazun. Komunikazio trebetasunak sormena eta ideia onak dituzu? Atera iezaiezu etekinik handiena ikastaro honekin. Sustatu zure identitate digitala. Influencer arrakastatsu bilakatzeko estrategiak. 8 orduko trebakuntza honetan, zeure marka pertsonala sortzen, denbora modu eraginkorrean kudeatzen eta zure audientziarekin konektatzeko behar dituzun tresnak menderatzen ikasiko duzu. Eragin marketingaren funtsezko oinarrietatik, komunikazio trebetasunen eta eduki sorkuntzaren garapenera. Ikastaro honetan denetarik ikasiko duzu, identitate digitala eta marka pertsonalaren sorkuntza. Influencer digitalaren papera, eduki erakargarria sortzeko estrategiak eta eduki digitalaren planifikazioa eta antolakuntza. Ikasi eduki baliotsua sortzen, nabarmentzeko estrategiak erabiltzen, eta tresna digitalei etekinik handiena ateratzen zure eragina sustatzeko. Hobetu zure trebetasun digitalak ikastaro honi esker. Sustatu zure identitate digitala, influencer arrakastatsu bilakatzeko estrategiak. Emantzazu izena. Deitu 9-1-3-2-6-0-6-0 telefono zenbakira eta izan zaitez gizarte konektatu eta inklusiboagorako aldaketaren parte. Red.esek sustatutako Generación D ekimeneko jarduketa. Fundación Onzeren laguntzarekin. Honek finantzatua. Espainiako gobernua berreskuratze planaren Europar Batasunaren Next Generation funtsen bidez.